geratu zain neri. Eta gero esaten duko joel ditu zala, paretatik anilota, eta gero esaten du, dama batek nahi zidan karga hau arindu, pretenditu ninduen, ez nion agindu. Amez gaiztua franko asko gerostik egindu, gaixua, tristia, urrikaldu konuko nerekin ezpondu bali, eh? Ni hartua nindu. Eta gero esaten du, ez nau inkomoratzen besteren lukuak, deklaratzen anuan eren lukuak. Zurrutak tiratzen nau, pixka bat jokuak, aterramentu honik ez dauka kojuak. Eta bukaera da mundiala, eh? Txiki-txiki tandika narrotatu nante, kontrari jua franko, gutxi dut amante. Danon eseituko nau, bizina izen arte, nola aldatuko naiz, aintzurrak eta palak horiek mugatuko naute, eh? Bertso horiek kantatuko ditu, Xabier Letek eta kantatzen zuten, galtu, Azion Balberde, kasuntan. La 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 li la lo la, la li la lo la lo. La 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 li la lo la, la li la lo la lo. La li la lo la lo la, la li la lo la lo. La li la lo la lo, bertso bat edo bi. Kaskazurik ari da, bere buruari. Guztuek ez diokatzen, bizi moduari. Eskalatua franko, gertatu zainei. Ojo egitu nintzan, txiki txiki handi. Paretara inoan.
plazan, oso komprometituta bai kauza herriko kauzekin, baina bai kauza sozialekin ere bai, eta gustatzen zitzaion baita ere beste gauza asko noski, igarri egitea besteak beste. Eta kantatuko diogu beraz, denemo bestia, mutasorekin zelizu eta bigarrena, erabak, bere biologiarekin eta bere konzorekin. Martxo bat den, lehenengo, mutasorekin. Ya está, Juanita.